ikusi nahi zaitu. Baina zertarako balioztu dala sentitzen du. Ez dut objeturik behar, tirua baizik! Zen materialista. Piromano bat naiz. Itxura ona duzu. Zure moduko parasitoak gugaikarriak zarete. Eguna! Ez dakit dena erreala denala, amets bat baino ez. Arnold, mundu horretan ezinezkoa da amets egitea. Nortzerezu? Maitagarri bat naiz. Bai, hori badakit. Ez da osasun seinale gizarte gaixo bati ongi egokituta egotea. Ez duzue pentsatu inoiz zer dagoen haratago? Beste leku bat, beste bizimodu bat. Nik aske izan nahi dut! Zuk baino ezin duzu egin. Jarraitu zuari, Arnold, jarraitu zuan! Gure harremana suntsitzen ari da eta zuki ez egitea baino ez duzu buruan. Mundua agertuki zoragarri bat da, baina aktore multzo negargarriak. Ez altzaizu oso bitxia iruditzen guratzen nahiroen guztia. Zera balitz bezala. Zera... Dekoratua. Animatzen listaren saioa.